Baina Barakaldokoekin azken aldion bederen erne ibili beharra daukate aurkariek, oso zaila da eurei gola sartzea. Denboraldi guztian 13 gol bakarrik jaso dituzte. Partida hasi eta berehala berri txarrak etxekoentzat. Txema Añibarro kapitainak min hartu zuen. Aimar Sagasti beltza berdeguneratu zen bere ordez. Lehen zatia orekatua joan zen oso, batean eta bestean aukerak egon bai, baina ezin inork golik sareratu. Atsedenalditik bueltan Eibarrek aurreratuago jokatu zuen arrisku dezente sortuaz eta Arroioko honakoan ez zuen urrun izan, bat eta hutsekoa baina baloia kanpora joan zen. Damu zen benetan, hegaleko jokalaria eginiko akzioarekin. Minutuak aurrera Barakaldo erosoago eta honako jokaldi honetan Jon Orbegozo Azpeitiarrak partidako gol bakarra sareratu zuen. Eibartarrek erdialdian huts egin eta Barakaldoko aurrelariak azken aldion bezalaxe ez zuen hutsik egin. Eibarrek eduki zituen minutuak eta bakuneak porrota eragozteko. Juri Bertxitxeren jaurtiketa adibidez ez zen urrun baina alperrik. Atzokoan 3 puntuak garaipena eta umore ona Barakaldok eraman zuen aldageletara. Eibarrek bigarren porrota jasan zuen denboraldian ipuruan. Eta futbolarekin lotu